Zeran sortu zen ideia, ez? Ja egiteko ideia, ez da. Bueno, Gorka eta biok idiriotze taldean egon den, eta dela 6-7 hilabete eman genuen gure esken kontzertua Kafean Txokian. Eta azken entzaiotan ja, hasi ginen ja, notatzen, nabaritzen, faltan izango genuela musika idiriotz barik, ez? Orduan berehala jarri ginen, bueno, jaizan pizkat denago. Jarri ginen kontua jago bakin. Ni ba genunkan ja kriston gogoa zer egiteko berarekin, eta bueno, esan nion talde hau egiteko asmoa neukala, eta bueno, jarri ginen echando leches al proyecto, ezta. Bueno, 5-6 hilabete edo 3 igual gutxiago. Egon ginen diska prestatzen, dana artxiboak bidaltzen, bera niri, ni Gorkari, Gorka berari, Kepa, Inigo ez dakiz zer. Eta gero, bueltak, kantak joan eta buelta, berriro, oso ez da egonia ja lokala, entzaio lokala, diskontan. Dena eginda 21. mendeko bideo honetan, ez da, email-anera. Eta bueno, gero grabatu genituen bi kanta iraian edo urrian Bilboko Balea Estudioetan, ia entzuteko pixka bat zelan sonatzen zen taldea, ez? Unai González egin nuen, hasi ginen pixkat mugitzen gure kabuz, eta ja zerotasunarekin hasi ginen diska konposatzen, ez? Konturatu ginen kanta polita zirela, eta baikorrak eta interesgarriak, ez? Orduan ja hasi ginen pixkat denbora gehiago sartzen. Aritzekin grabatu dugu Zurbilego estudioetan, Aritz oso laguna da eta aspaldi ezagutzen dugu, idiriotzekin lan egin dugu edo 4 edo 5 diska, elkarren eta garauten, ez da. Eta bueno, gero